156 laguneko pelotoia abiatu da, hor duzu profila, aurreko urteetan bezala, aurten ere 232 kilometroko saioa dute, Orio eta Garateko gainak atzan utzi ondoren, azken 85 kilometroetan, Jaizkibel eta Arkale, mendateak igo behar dituzte, 2 aldiz, Uzi World Tourreko sailkapeneko lehen postuan, Chris Froome dugu, Chris Froome, Peter Sagan, Chris Froome Tourra irabaztako gizona dugu, aurreneko postuan eta orain Peter Sagan bigarrenan, Joaquin Rodríguez hirugarren postuan eta hemen Donostiako klasikoan, 33. ekitaldia dago jokuan, palmaresean azken irabazlea Luis León Sánchez dugu. Hemen taldetxo bat, taldetxo itxiz, Chabanel, Silvan Chabanel hau ere eskutsi geratu da Frantziako Tourrean, eta ez da izango agerraldirik egin ez duelako, aleginik egin ez duelako. Valverdeko ez lasterketa polita egin du Chabanel, bestera bateko lasterketa. Chabanel eta Kiakowski hartu beharko ditugu kontutan, Omega Pharma Quick Stepeko poloniar gaztea Donostian da. Euskal Telegor Mikel Astarloza du. Etxe inguruan dabil Mikel Astarloza. Eta Kiakowski bera gizona azkarra da. Oso azkarra, oso azkarra. Gerrans, Valverde eta hoiekin denekin batera, badazpada hemen taldetxoren bat ailegatuko balitz. Eta han balego behintzatu uste dut, garipena lortu nahi duen edo zeinekaren gurpila, badazpada gertuti zaintzea, ez lukela kalte. Zamezala, Mikel Astarloza sartu du Euskal Teleuskadik taldetxo honetan, pelotoiari aurre hartuta doan zazpikote honetan, zazpikotea, zortzikotea, horikako gizona, errepidearen alde batera egina zen, baina hor da, hemen Mikel, etxe inguruan dabil Mikel Pasaitarra da, San Pedro tarra, eta bihartzunen bizita gaur egun, beraz, orain Arkalera bidean dira, zoko egondo zagutuko ditu Mikel Astarlozak, Omega Pharma hemen bi lagunekin, Katusha batekin, Belkin beste batekin. Talde garrantzitsuak sartu dira, talde garrantzitsuak, eta horrek esan nahi du, atzean talde horietako ordezkariek ez dutela aparteko lanik egingo, beraz, ezin esango dugu iesaldia ziurtatua dagoenik, diferentziak oso direlako txikiak, eta horiek nahiko errez konpondu ditzazke pelotoiak, baina gizon garrantzitsuak aurren izatea esanguratsua da. Belkineko Jack Bobrich, errojoaren kontrako espezialista, gizaseme sendoa, gihartsua oso, batez ere gerritik behera. Belkinek horatu Joan Magarateren baja izan duela, azken orduko baja, aita zendu baitzaio irundarrari. Joan Magarateren protagonista izan zen, Bertañorik irabazi zuen urtean. Bigarren bukatu zuen, bien arteko lehiak erabaki zuen ekitaldia. Aukera paregabe izan zuen Joan Magaratek. Hemen Chabanel, Silvan Chabanel. Bai, eta jotzen ari da Chabanel. Arkalen gora erritmo bizitzen ari da Chabanel, gabatzi atzekoi begira. Silvan Chabanel, beste behin esan dau, ziklista puska. Denetarako balio du, dena ondo egiten du. Usoek egan bezala, azkar eta ondo. Ibilbide gogorretan nabarmendu daiteke, Cavendishentzako esprintak prestatu ditzazke, erlojoren kontrako saioan hainbat Frantziako txapelketa ditu irabazita, astebeteko itzulietan nagusitu daiteke, urrea balio duen txirrendulari bakanetariko bada Silvan Chabanel. Kilometro pare bat, Arkale komendate pankartarako, bigar maila komendatea da Arkale, gogoratu beste behin igo beharko dutela Arkale, bigarren igoera helmugatik gertu izango dute, 14 kilometro terdi, geratuko zaizkie, bigarren igoeraren amaieran, lasterketa buruan 3 gizon. Pavel Brut. Egoera horrek, Silvan Chabanel aurren izateak, lasaitasun asko Kiakowskiri emango dio. Kiakowski txirrendulari gaztea da, eta aurretik 2 ordezkari eta horietariko bat Chabanel eta ura lasterketa buruaren bila duala jakinda, nik uste dut pelotoian, kontrolana eta zaindu beharreko txirrendulariak zaintzeko askoz ere patxada handiagoa izango duela poloniar gaztea. Hemen dugun gizon hau, gaur 8, Anesi Zenauzko etapan lasterketa buruan ibilitzen taldean izan genuen. Baita Mikel Astarloza ere, Brutekin batera, Astarloza, Igor Anton, Burgar, Gautier eta Abar izan ziren. Gaur 8ko etapa erabakigarrian lasterketa buruan, pelotoia Mikel Astarlozaren taldetxoarekin bat egitea Arkalen gora. Konpondu du arazoa. Eta pelotoi buruak egia esan gutxierago dauka protagonismo. Lotokoa geratu da, Kaisen falta da hemen. Dan Premerida eta Cannondale.
Krizek eta Wackerman. Krizek Cannondalekoa, Wackerman. Lan Premeridakoa, Chabanel. Eta hauek ere harrapatu egingo ditu pelotoiak. Jaizkibelek eta Arkalek hori egiten dute. Hemen ikusi dugu mugimendu eta sortzen ari dela, eta honek guztiak nekea eragiten dio. Eta klasikoak nik uste dut, azkeneko urteetako aldaketa honekin asko irabazi duela. Gero errazago ikusten delako, zeintzu dauden benetan maila honean eta zein hainbeste. Zatik eta erreztu egiten du. Da, hemen gorden joaterik ez dago. Hemen derrigorrean ondo egon beharra dauka ziklistak aurren ibili nahi baldin badu. Hemen aldapagain sarri izan da. Erabaki ez du gauza handirik erabakitzen, baina gero errazago erabakitzeko bere ekarpena egiten du, bai Jaizkibel eta bai Arkale birritan igotzea. Arkalek min egiten du, azkeneako min egiten du Arkalek. Ze izan baliz Jaizkibel eta berriz ere Jaizkibel arte ordeka, han gurpilean sartu eta baina hau igo beharrak. Eta honen atarian beste berotua bitxoa, gentziurizketak ere ematen du, zeren ere aguzkoa berotzeko lain zailtasun badago behintzat. Beraz uste dute ibilbideak ikuskizunerako eskaintza ona egiten du. Luka Wackerman gaztea, Arkaleko pankartapean. Luka Wackerman, bigarren Cannondaleko Krizek. Eta ja zenbatera den pelotoia. Pelotoiari aurre hartuta. Horrentxe Kaisenekin bat egin dute Brutek eta Chabanelek. Beraz, horrentxe aldea tikia da. Pentsaia, 11 minututik gorako errenta izan duen iresaldia, elmugarako 53 kilometrora. Minutu erdiarekin da. Minutu erdia pik izan hobekiko. Minutua. Baldin badago pelotoiarekiko. Horla pelotoia, pelotiko aurrenekoak. Ez iesaldia jai dauka eta garbi dago garailea pelotoian dagoela oraindik. Esango nuke hemen orain izaten ari diren mugimendu hauetan ere parte hartzen gizuen garrantzitsuak ari dira, baina garailea pelotoi handi horretan dago. Uste dut oraindik ezkutuan dagoela, hemen Donostiko klasikoan, Bulebarreko helmuga honetan, besoak altxata, garaipenaren ikurra eginen sartuko den txirrendularia. Krizek eta Wackerman. Atzetik taldetxo bat, Chabanel, Brut, Eixen eta Jesus Herradarekin. Tanta batzuk ageri dira, baina... Tanta batzuk. Hasieran tantak ikusi ditu denean pentsatu dut agian ziklistak boteina perelekutik hartu eta tragotxo bat jotzerakoan sortako izango zirela, baina ez, helikopteroan ere. Onaino ez dira lehatzen tantaiek. Helikopteroan ere tanta batzu bat dira, beraz. Eta hemen ateri dago, hemen Donostiako Bulebarra honetan ateri dago. Eta lehen baina argixea gainera. Hala esango nuke. Argiago ere izan dugu, Sebeaka. Argiago izan dugu, baina bai. Horren berriz ere pitima jaso egin duen. Gazteak lasterketa buruan, ziklista gazteak dira, bata zein bestea. Profesionaletan denbora gutxi daramatenak. Ezek eta Wackerman. Cannondale Peter Saganen taldea da. Bestea, Saganena. Sagan ez da gaur Donostian. Eta bestea Iban Baso du, Cannondalek gaur Polonian hasi den ekitaldian da Iban Baso. Eta esan ditzugu Lanprebes talde, Kunegoren eta Potzatoren taldea da. Potzato egun bakarreko klasikoetan maila emandako gizona da, esan beharko dugu, aurten ez baita ondirik ematen ari, ale ere hemen Donostian ez duelako agerralderik izan, Filipo Potzato. Nik uste dut hemengo ibilbidea Jaizkibel berarentzat gehitxo izan daitekela. Laburragoa balitz, zailtasun hori berau da, portzentai hori, baina laburragoa balitz hainbestean, baina uste dut Jaizkibel 5 kilometroko mendateak Potzatorentzat gehitxo dira. Potzato Poggio eta bai pasa izan ditu, Milano San Remon, zer esanik ez, Flandriako Turrean, Apelmur eta gainerakoak. Ez Jaizkibeleko gogorregia da, luzegia, gogorregia baina hori, luzegia esango nukera. Ez dauka hain arnasa luzeko txirrendulari ez da, gizon astuna da,
eta potentzia handiko gizonek 4-5-8 minutuko lanak eta hainbesten egiten dituzte, baina ordura horrenetik gorako mendatetan askoz gehiago sufritzen dute eta hor hankaltxa berri izaten dute ezin dutelako pelotoiak jartzen duen edo protagonistek jartzen duten erritmoan hainbeste denbora irau. 7 gizonek hartu dira buruan, aurretik ziren 3 lagunekin, Chabanel, Brut, Heixen eta Errada elkartu dira. Helmugarako 58 kilometro, oratu berriz ere lasterketa Jaizkibela bidean dela. Bigarrengo igoeran uste dut mugimendu garrantzitsuagoak ikusiko ditugu. Eta benetako protagonistak aurpegi erakusten behintzat uste dut hasiko direla. Eta batzuk, beraien apustu serioena ere eskalatzaileenek behintzat horrekin dezakete. Pelotoian Alejandro Valverde ari gara aipatzen, favorito nagusi bezala, Alejandro Valverde, Simon Gerrans. Euskal Herriko itzulian, aurreneko etapa irabazta da, urten Australiarra, Simon Gerrans. Turrean etapa irabazta da, eta bestea turra egin ez duen Bana Vermaet. Balauniako turrean, joan den astean, 2 etapa eta sailkapen nagusia irabazi ditu Bana Vermaetek, hemen Donostian podiuma egindakoa da. Bana Vermaet, orain 2 urte, 2011an, 3. izan zen, Gilbertek irabazi zuen urtean, Gilbert Barredo izan zen 2. eta 3. Bana Vermaet. Eta Bana Vermaeten ere, bitxia da, Bana Vermaet, gai da, Milano San Remon, Flandrian, Liesen, Paris-Roubaix, maila horretako klasikoetan, denetan aurreneko 10etan sailkatzeko. Horren urte Paris Tours klasiko irabazi zuen Bana Vermaetek. Espainiako bueltan urte batean etapa bat irabazi zuen. Etapa eta erregulartasunaren mailotarekin amaitu zuen urte hartan bueltako ekitaldia. 2. irabazi du aurten Bana Vermaetek Baloniako turra. Eta lasterketaren benetako jokoa Jaizkibeleko 2. iguerantan hasiko da. Begin nolako sua dakarren Movistar taldea. Castrovejo Jonathan hor. Turrian bezala pelotoi buruan tiraka. Aurreneko egin du turra Jonathan Castroviejo eta ez da eser izango egin duen lanarekin. Ez bera eta ez bere taldea. Castroviejo, Jose Errada, Espainiako txapeldunaren anaia. Urpilean minutu pasatxoko atzerapena pelotoiarentzat. Beraz, azkalde pasa dutenetik, 20 segundos hartu dizkio. Azterketa burua pelotoiari. Lezo, azter dira berriz ere aldapa gora. Lezotik Donibanera. Eta Donibaneko bidea utzi eta eskubira hartuko dute. 2. iguera egiteko. Eta hor Erne izango den mugimenduari, Erne. Movistar izugarrizko ardura. Era bat, begir hor, Valverde bera buru-buruan ondo kokatuta, oso arduratsu, oso motibatuta, gau zerbait lortu nahi du. Frantziako turrean falta izan zaion etapa garaipena, Donostiako klasiko irabazita erdietxin nahi du murtziarrak. Baina Erne izango ditu kontrarioak eta. Izango ditu kontrarioak. Uste dut antzeko egoera Gilbertek irabazi zuen urtean izan zen da. Mundu guztiak bazekien zeintzen favorito nagusia. Bere talde aritu zen, egun guztia lanean. Bazekiten Gilbertek jo behar zuela, lehentxago geroxeago jo behar zuela Gilbertek. Eta jo zuen. Eta inork ez zuen gaitasunik izan Gilberti eusteko. Han uste dut izugarrizko gaitasuna zukela Gilbertek. Denboraldi osoan erakutsi zuen. Ardenetako 3koa lortu zuen berak. Amstel, Fletch eta gero Lies-Bastogne-Lies. Turrian etapa garaipena lortu zuen, lidertze izan zuen, orotarik urte magiko izan zuen eta Donostiako klasikoan ere baiei esan daiteke nahi gabean irabazi zuela. Halakoa baitzen orduan zuen gaitasuna. Alejandro Valverdek uste dut hainbestekorik ez duela izango eta horregatik iruditzen zait
inguruan kuadrillatxo bat inintzat izango dela eta gaur azken kilometroetan talde estrategiek eta mugimenduek garrantzi gehiago izango dutela txirrendulari bakar baten gaitasun apartekoak baina. Alejandro Valverde klasiko irabazi zuenean 12 nabalagun izan ziren lasterketa buruan, esprintan nagusitu zen Alejandro Valverde. Kolonel eta Rebelin izan ziren bigarren eta hirugarren eta taldean Bettini, Pelizzotti, Menchov, Samuel Sánchez, Gubert, Aimar Zubeldia, Moncutie, Popovic, Purito Rodríguez, helmugaratu ziren. Iruditzen zait, halare, Valverdek ordutik ona, azkeneko 5 urte hauetan, errematatzaile zen hori zertxo bait galdu egin duela. Beste astindu bat ari zege ematen Movistar, pelotoiari. Begira Quintanare. Quintana bera hemen, Torreko bigarrena. Den aipagai izan dugun gizona, BMS-ko hortxe dago ondo kokatuta, 4. postuan. Baina ez garbi dago, argi eta garbi dago, lasterketa izugarri gogortu nahi duela Movistarrek. Lasterketa gogortzearen poderioz lortu nahi dutela garaipena eta sakabanaketa. Estrategiari ez diota inbesteko zirrikiturik utzi nahi, hauek begira tarte egiten ari dira gainera. Movistarko hirurak tarte egiten ari dira, Errada Valverde eta Quintana. Alejandro Valverde, 33 urteko Espainiarra, 2002an egin zuen debut Alejandro Valverdek, 23 urteko Kolombiarra da bestalde. Nairo Quintana, turrean, bigarren amaitzeaz gainera. Begira zer ari diren egiten, Marka izango da. Talde bereko hirurek aurrera egiten baduten, marka izango da. Ez da aurreneko aldia izango, gehiagotan ere ikusi ditugu antzeko egoerak. Ikaragarria, Quintana eta Valverde biak elkarrekin aurrera, mundu guztia zabalik geratuko da hor. Hau izugarri litzateke, Hau izugarria zeren, nik justu esaten ari nintzen, talde estrategiek izan dezaketela garrantzia, norbanakoen aparteko gaitasunak baino, eta hain justu horixe ari dira erakusten. Norbanakoen gaitasun apartekoa, Quintana eta Valverde. Buruarekin bat egitear, Quintana eta Valverde. Hau fletxa da. Antoni Fletxa eta Bana Bermaet, berarekin. Hauek aurrekoa dira hor, Xaban ere bai hor dago gurpilean. Eta hauxe lasterketa buruan. Jon Antoni Fletxa ari da jotzen, Pavel Brut ere hor dago. Fletxa bera ere ondo, Fletxa hori esaldien sartuta. Mendate gogorra da, gero. Eixen, Fletxaren gurpilean Eixen. Eta handatoz Movistarko biak bakarrik, Bakar-bakarrik. Ez taldea hundirik, pelotoia gainean dago, eta nik uste dut, gaitasuna duena behintzat, Quintanaren eta Valverderen erasoari behar bezala lehen bailen lotu behar dutela. Zamezela, Fletxa Eixen, Silvain Xabaner eta Pavel Brut, eta hauekin bat egitear, orain Movistarreko biak. Alejandro Valverde eta Nairo Quintana. Jaizkibelen gora, Jaizkibelgo bigarren igoera dago. Beste taldetxoa behintzat sortu da, hor saxokoak ari direla uste du lanean. Zaten, aspaldiko urteotako erakustaldirik handina izango litzatekela. Deskuidan euren helburua betetzen badute gaur Movistarreko. Jokabidea behintzat txalotzeko da, Hau da, Jose Luis Arri eta garbi ikusi du, lasterketa nondik eraman nahi duen, eta sekulako nortasunarekin ari dira jokatzen. Lasterketaren gogortzea euren kargu hartu dute, hemen Kreutziger orain, berein parera, Kreutziger aldeatu da. Baina nortasun izugarriarekin jokatu du Movistar taldeak. Lasterketa gogortzearen erabaki hartu eta Jaizkibel bigarren aldiz igotzen hasi eta azpi pentsa nolako erritmoa jarri duten lasterketa gehien komeni zaien bidetik eramateko. Quintana ari da erritmoa jartzen aldapa gora. Nairo Quintana torreko igotzailerik onena, beraz. Garbi dago Movistarren Valverderen aldeko apustu itxuari direla egiten. Hemen ez dago gero Quintanak ere estrategien parte hartzeko edo erasoetan parte hartzeko aukerarik ez. Valverde da euren gizona eta haren aldeko apustuari dira egiten. Moreno Moser. Eta Radio Xakeko gizon bat ere bada hor, taldearen atzealdean. Eta hor, orain sartu dena Galopan. Toni Galopan. Eta Erne hori ere azkarra data, Ze sakabanak eta eragin duen Movistarrek. Horre berak adiraziko liguke, Fermin, Valverdek ere inguruan alik eta kontrario gutxien nahi dituela. Beraz uste dut, egoera horrek eta guk lehen adierazitakoak bat egiten dutela. Da, Valverde, nik uste dut jakitun dela ez dela garai batean bezain errematatzailea, esprintean aurkariak izan ditzazkela eta horregatik aurkariak gogortasunarekin kaleratu nahi ditu. Mendatean gora kaleratu nahi ditu. Atzeko taldean hauek, Jansson da hau. Hor Molemare hor Molemare bai. Roche ere bai, Nikola Roche.
Eta burua. Kreutziger. Eixen, Fletxak eutxe egiten dio oraindik. Esan bezala, Radio Xakekoak galopan eta ez Radio Xakeko orain nonbait atzean geratu da. Ez da Notxentini. taldetxoan. Molema. Bauke Molema. Eta hori Bob Jungels dela uste dut, Fermin. Bob Jungels, Luxemburgo gaztea. Baina bekin bat egiteko, Hemen Movistarrek sekulako jipoia jarriko. Nik uste dut, jakin bazekitela Alejandro Valverde mendatetan gora turrean nola ibili den ikusita, oso erritmo altuan igotzeko moduan zegoela, eta gero esprinterako aparteko ziurtasunik ez dutenez, ahalik eta kontrario gutxien nahi dutela beraien inguruan. Agebierreko Rinaldo Notxentini, Nikola Roche. Bat egitear, sartzear, handoa galopan, bai, handoa galopan, aurre handoa galopan. Eta kanondeleko Moreno Moser ere bai. Hemen kontua da orain segurazki ikusita Movistarrek ze jokabide hartu duen, pastel guztia berai utziko dietela. Mikel Landa izan daiteke, bai. Mikel Landa. Mikel Landa Murgiarra. Atzetik aurrerako ari da egiten Mikel Landa. Notxentinirekin da Janssonekin bat egitear. Altuerako entramentuak egin ditu Mikel Landak, eta nonbait, bere gorputzaldia ondo doitu du. Quintana 1 euro buruan. 8, 3 atzerago, 11 honen bestez. Notxentini, Jansson eta Mikel Landa. Eta sartu egingo dira. Beraz, hauek ere, izugarrizko erritmoan igo dute, Nairo Quintanaren erritmoa zapuztu duten erago pentsa Mikel Landa berak igoran zen maila erakutsi duen, Txirrindulari horrek badauka gaia, Badauka gaia. Mikel Landa ondo dela, berriro bueltan izango da. Ja, zegintzuen bere lehen itzule handia, etzen ondo ebile. Orain hemen pastela hormentxe dago, pastel guztiak gizon honi utziko diotela. Hor uste dut, Movistarre bi ordezkari izan da, eta hietariko bat Valverde delarik besteek ezer gutxi egingo dutela. Ez dutela askorik lagundu nahiko, harik eta Jaizkibel gaina harrapatu bitartea behintzat. Hessing hemen, Hessing, Bojangels, hemen Bauke Molema. Eta Richie Porte. Eskaikoa Richie, ja. Mikel Astarloz ere bai, taldetxo honetan, hemen Stick de Boulder. Hessingekin. Eskaikoa Cataldo izan daiteke. Bai, Porte ez da. Cataldo izango da, bai. Zur zorrotza, Cataldo izango da. Maila honean Mikel Astarloza, oso bai. maila honean Mikel Astarloza hor. Igor Anton ere hor dela uste dut, hori da Richie Porte. Beraz atzean. Hor gerrans eta horreko jendea sartu izan balitzai, epaiaiek lanean jarrituko zuten, baina nik uste dut Valverderen mesfidantza badagoela, Valverderekin ailegatuta, garaipena lortzeko aukerak izugarriak ez direlako. Luxemburgoko ziklista gaztea, Bojangels. Eta hemen, torrean aurreneko hamarretan izan dugun Bauke Molema. Euskal Herriko itzulea podium egindako izuna da Bauke Molema. De Boulder. Flandereko turra bialdiz irabazteko izuna. Eta beste bi urterako sinatu du Trekekin De Boulderrek. Hemen orain ez du ematen bete-betean doazenik, akordi askori dagoenik ez du ematen. Molema ganga zertxo bat altxa du eta beste inork ez erreleborik ematen, horregatik atzetik etorritak esinek hartu behar izan du erantzun izuna. Minutu erdia pasatxo Jaizkibelgo bigarren igoera bukatzear. Tarteri zailena gaindituta. Hau lasterketa burua. Hemen buruan Mikel Landa.
Eixen, Janeson, Moser, Galopen, Kreutziger, Quintana, Valverde. Atzera hauko taldea, hor Filip Gilbert, Aimar Zubeldi ere bai, Hogerland, Alberto Contador, hemen Quintana kendu da aurretik, hemen Quintana aurretik kendu da. Nairo Quintana, Turreko bigarrena, Turreko gazterik onena, mendiko onena. Ez da jotzen ari, Nairo Quintana harrapatzen ari dira. Kendu egin da aurretik, bai. Lehen lan egin du, atzeratu eginda, eta orain Gesinen taldeak harrapatuko du Nairo Quintana. Beraz, aurrean, Valverde bakarrik gelditu da Movistar taldetik. Kreutziger. Roman Kreutziger, aurten Amstel Gold Race irabazta da, Roman Kreutziger. Tur bikaina eginda da, inoizko turrik onena, konta horren aldamenean. Eta pedal kolpeunarekin, turra bukatuta gero ere. Hemen lan zailak hartu ditu, helmugara oraindik 38 kilometro falta direla, baina bere alde dago, atzean antolaketa hondirik ez dela izango. Ez dago talde bakar bat, 2 edo 3 ordezkarirekin lan izugarri egin dezakena, radioxakek izango luke inork izatekotan belkinekin batera abantaila hori, baina hor talde bat behar bezala ez antolauta egoteak, eraso horri mesede egin diezaioke. Hor Cataldo, eta zetik Mikel Astarloza erantzunez. Bigarren pelotoia dago. Adio Cataldo, giroan ibili zen Uranekin eta Wigginsekin. Urten Espainiako bueltan etapa garaipen zoragarria lortu zuen, Quick-Step taldearekin. Kultu neuro. Eta hala esan zion, eskerroneko agurra izan zuen, Patrick Lefebreren taldearekin, Dario Cataldo italiarra. Gainera edozein menderatu, Tomas de Gent. Estelben etapa irabazi zuen gizona menderatu zen. Espainiako bueltako etapa gogorrean Cataldo. Kilometro terdi geratzen zaie mendate pankartarako. Kreutziger, aldea lortu du gainera, Erne gizon honekin. Etxieran ausarta da. Frantziako turretik zailduta dagoen gizona. Erreferentzia bila atzera begiratu eta honek ez du gelditzeko asmorik. Oso indartxu, bigarren zatia gainera. Jaizkibelen bigarren zatia berarentzat oso egokia da, garapen luzeak mugitu zalea delako eta hor penditza ez delako hain gogorra. Hor, abiadura handiko bigarren zatia du Jaizkibelek, eta lehen da bizikoa baino hobeto moldatu daiteke txirrendulari hau. Eta horten Amstel Gold Race irabazta da, azken 7 kilometroak egin zituen bakarrik Amstel irabazteko. Atzetik aurrerako ari dira egiten gizon hauek. Cataldo, De Beniz eta Gesink. Hau Fulsan. Turen aurreneko amartan saikatu beste bat. Igor Anton. Eta bai, mailota ondo urratuta da nama, Igor Antonek. Zilipurdia izan du nonbait Igor Antonek. Danino Caruso ere bai, eta gainean Kreutziger. Roman Kreutziger. Iaz. Garai honetan, bueno, gerosiago, sinatu zuen 3 urterako Roman Kreutzigerrek, Saxorekin. Tartetxo egin du Roman Kreutzigerrek. Tarte polita egin du Roman Kreutzigerrek. Oso polita. Hor tartean badira beste batzuk, bera eta pelotuiaren artean, sakabana duta jende gehiago ere bada, baina oraingoz behintzat tartetxoa zabaldu eta honek ez dauka atzera begira egoteko inolako asmorik. Lanari ekingo dio, eta bakarlanean ere pentsa gizon horrek lan txukunak egiten dituela, eta horren bestez, eraso golpe oso arriskutsua jo du txekiarra. Ez da asko irabazten duen horietakoa.
garaipen asko lortzen duena, Roman Kreuziger lortzen dituenak, sonatuak izaten dira. Aurten Amstel, iaz, Panpeagok etapa Italiako giroan. Eta esan talde honek, Fermin, badauka garaipen beharra. Garaipen behar handia dauka gainera. Bata, Roman Kreuzigerrek Amstel Gold Race irabazitakoa, bestea, San Luisko Turrean Alberto Contadorrek mendaten irabaztako etapa, eta uste du besterik ez daukatela. Beste bat. Morkofena. Morkofena, hori da. Hiru garaipen bakarrik, beraz uste dut BMC-rekin eta, hauek, argi gorria piztuta dute horiek. Argi gorria piztuta. Eta taldean komeria hundiak, babesleak direla eta torren urterako Tinkoff beradetik egingote duen, Saxo beste babeslean bat topatu beharko duen, gora bera hundiak. Egesan Biernerrisek arazoa hundia zaukan Tinkoffekin. Taldean egonda arazoa. Zeren aho beroa delako eta Kontadorregatik ere izugarri bota dituelako eta taldeko langiroa dena apurtu dezakelako eta taldean egon gabe diru falta. Donostiako klasikoa Jaizkibel bigarrenez atzean utzita hurrengo igora Arkal izango dute, guk aurrez iragarkitara joko dugu, iragarkin ostean izango dituzu, zuzenean Donostiatik. Eta aurrean, Quick Step taldeak inor sartu ez duenez, orain atzean Silvan Chabanel lanean tiraka. Iesaldia zapuztu nahirik biztan da. Omega, Chabanel eta Kiakowski ditu hemen, Chabanelek bere alegintxo egin du, eta Kiakowskirekin uste dut alegin on bat izan dezakela Omegak, Kiakowski igotze jona izateaz gainera, errematatze jona delako, sprinterrona delako. Gaur gaurko zapustu seguruagoa iruditzen zait, lasterketak izan duen bilakaera ikusita gainera, Kiakowski hobea dela Chabanel baino. Alejandro Valverde bera taldetxoaren buruan jarrita aldapa behera. Zenbait urtetan zalantzak izan ditugu Valverderen inguruan, lehiatzea etorri otezen ez otezen ekitaldi batzuetan. Ez baita errezan jakiten, bakoitzaren asmoak zein diren, baina gaurkoak aurreneko kilometrotatik ikusi ditugu. Zein ziren Movistar bera jarri baita gaur, pelotoi buruan. Eta Movistarrek ze gizon aukeratu duen gainera lasterketa lehiatzeko ere baizaren izan ziteken beste aukera bat Quintanarekin behar bada bi aukera horiek jorratzea, baina ez Alejandro Valverden aldeko apustu itxu egin dute eta oraingoz hor daude lasterketa buruan eta Movistarrek esan behar da nortasun handia erakutsi duela lasterketa nahi duen bidetik eramateko ahaleginik serioena beraiek egin dutelako. Txalotzekoa beste behin Eusebio Unzueren taldearen jarrera. Arrietak zuzendua, Jose Luis Arrieta. Euskal Teleuskadi gogoratu Mikel Landa duela aurrean. Aurreko taldea. Cannondale Moreno Moserrekin. Jansson ere hor da, La Francesekoa, Mikel Landa ere bai. Toni Galopan ere bai, Radio Xakekoa. Kreuziger, Saxokoa. Eta bi gizon ditu Saxo bankek. Roche eta Kreuziger. Eixen hau, BMC-koa Eixen. Bakan soliko ez dut ikusi fletxa. Ez da ikusiko ere, Fermin, falta data. Hau Alejandro Valverde, bere gurpilean... Azken unean geratuko zen fletxa. Bere gurpilean Kreuziger, Moreno Moser, Eixen, Nicolas Roche eta Mikel Landa izango dira. Gaur ere lasterketa ari da egiten gero Chabanel, Aurreko itzulian ere, eta Arkalengora protagonista izan da, bigarren aldiz Jaizkibeligo eta begira non jarraitzen duen txirrendulari frantziarrak. Urrea balio duen gizona da. Eta Astarroza bera ere, lasterketa handia ari da gaur egiten. Mikel Nieve eta Igor Anton, Euskal Teleuskadiko gizonak, hemen, talde honetan. De Bolder, Gesink ere bai. Molema ere bai. Dario Cataldo. Fulsan ere bai. Eta aurrerago, berakoan, Jaizkibelen bera ies eginda, Chabanel eta Mikel Astarroza. Zubilanetan, eta tarte ez da hundia, 24 segundu, jaten ari zaie.
garrantzitsua litzateke Euskaltelentzat haiek ere bi aukera izatea, zeren Saxorekin seguraski Valverde jokoz kanpo uzteko mugimenduan parte hartuko luke kasu horretan Euskaltelek bi ordezkari izan ezkero. Horretarako ordea oraindik lan handia dago egiteko 30 segundu tartea baita aurrean zeintzuk eta nola doazen ikusita. Bai, eta atzean Xabane eta Estarlozako igari dira jotzen eta Arkalen gora orain jotako falta izango dute beraz. Aurrez, lortzez badu bikotenek buruarekin bat egitean, nekez lort dezake behin aldapagora hasita. Silvan Xabanel, Frantziako txapelketa erlojuaren kontra askotan irabaztakoa. Baita iraupen duzeko ere irabaz izan du, Xabanelek aurten bertan bigarren izan da Frantziako txapelketan. Bixotek irabaztako txapelketan, Mikel Astarloza. Zerrelego eman duen orain ere frantziarrak, Biak turra egin etorri dira Donostiara. Astarloza etxeinguruan dabil. Txeko lasterketan. 23 urte besterik ez ditu Mikel Handak. Ordoan Moreno Moser bezalaxe. Moreno Moserrek ere 23 ditu. Jansson, Eixen, BMC-koa, Movistarrekoa, Valverde, Saxo bigizonekin, Nikola Rochekin eta Kreutzigerrekin eta Euria. Honetan Euria, Toni Galopan, Radio Xakekoa. Berroi segundora Xabanel eta Mikel Astarloza. Gertuago izan ditugu Xabanel eta Mikel Astarloza. Zamezela orain Arkale igo behar dute eta Arkaleko bigarren eta azken igoeratik 14 kilometro terdik geratuko zezkiet. Donostiako bulebarreraino. Hor garbi dago estrategia zein izango den. Orain hasiera baten eta denak errelebok arituko dira, baina behin uste dut Arkale igo eta gero, bai Rotxek eta Kreutzigerre behintzat erasari ekin beharko lioketela. Valverde hor eraman da, arrisku handia dagoelako Movistar taldeko gizonak garaipena lortzeko. Beraz, bi ordezkari dituen taldeak erasoari ekin beharko lioke itxuan. Sartu egingo dira, Xabanel eta Mikel Astarloza. Gain gainean daude, hortxe, Begibiztan dituzte, bai. gain gainean da sartu egingo dira. Sartzear, beraz hor ikusten ari garen alde hori. Hori, alferri dugu. Arkale gainditzea da hemen, urrengo gakoa, talde estrategian hasi aurretik. Lasterketa burua Euripean hemen ez da euririk, Donostian ez da euririk, langar pixka bat, orantxe hasita, baina euririk ez oraingoz. Roman Kreutziger, bosgarren aurtengo turrean, Moreno Moser gogoratu alpeduezko etapan, Ribulonek irabaztako etapan, 3. amaitu zuen eguneko iesaldia harrapatu eta gero, Jansson, Igotzaiona, Valverde, bere gurpilan, Toni Galopan, gehintxena turrean ibilitakoak, hemen Landa eta Eixen dira, turra egin ez dutenak, gainerakoa Frantziako turrean ibili dira. Eta hori meritu handia daukate, meritu izugarria daukate, turrekoek beste pedalkolpe bat izaten dute, batzuetan nekea ere bai, baina txukun xamar datorrenak askoz ere zailduago izaten du gorputza eta hori antzeman egiten da. Hau, Bob Jungels. Atzeko taldea dau. Eta bere gurpila Mikel Nieve uste dut. Nieve, mugimendua Nieverena da. Eta Bob Jungels ere lasterketa egiten ari da, Txirrindulari gaztea da, ez da turrean izan, eta begiratzen nolako maila ematen ari den. Sartu dira Xabanel eta Astarloza. Sartu dira. 10 gizon beraz buruan. Gaintzurizketan. Orain Mikelek errekuperatu egin behar du. Errekupera ezala, Arkale aurreko taldetxoarekin pasatzen baldin badu, Euskaltelek ere Saxo Bankekin batera, bi ordezkari izango ditu iesaldien, eta horrek joko asko eman liezaioke, gero taldetxoa apurtu, eta Valverde edo beraien kontrariorik gaiztoenak izan daitezkenak atzean uzteko. BMC-koa Eixen. BMC-koa urte, Fermin hau ere. BMC-koa ez da ez Gilbert eta ez Van Avermaet. Deigarria da, deigarria. Txirrendulari gaztea hor ikustea, aurten ez baitu gauza hundirik egin eta onenekin batera, omango itzulian ikusi genuen 13. postuan sailkatu zen, baina bestela behintzat izugarri nabarmendu ezten txirrendularia da, Eixen. Aurten Dofinen, ikusi dugu. Dofinen Risulen amaitu zen etapan, ibili zen aldegin da. Aldiz, Dofinen errojutekoan azken izan zen Eixen. Arazan bat izan zuen. Espaita normala, Toni Martinik irabazi zuen
saioan, 32 kilometroko saioan, 8 minututik gora galtzea. Moreno Moser. Azkeneko Anoi hartzeak aurkitziko baitute Anoi postua ere. Eta Arkaleri ekin aurretik glukosa hartzen txirrendulariak. Orain energia handia behar baita Arkalen gora. Bai, orain. Horreman egin bertzaio. Depositoak ia da argi gorria piztear izango dituzte, 200 kilometrotik gora daramatzate. Euskaltel Euskadi goratu Astarlo Zalekin eta Mikel Landarekin, Saxo Kreutzigerrekin eta Nikola Rocherekin, Valverderekin, Movistar, Francedelle Janssonekin, Radiosa Galopanekin, Cannondale Moreno Moserrekin, Omega Xabanelekin. Erreleboak eta zertxo baita utzi egin dira, batzuk errekuperatu nahirik eta hasi direlako eta neurri batean normala da. Hor ekimenik handiena, Valverde dauka, izugarrizko gogoa iesaldi honek aurrera egin dezan. Berak duelako, horrela ailegatuta behintzat, garaipenerako proportziorik edo aukerarik onera. 10 gizon lasterketa buruan eta badirudi 10 hauen artean erabakiko dutela urtengo klasikoa. 50 segundo atzerapena du bigarren taldeak, atzerapen handi xamarra, iruditzen zait. Garaia hor dago, Fermin, garaia hor dago. Ez dago ez akordiorik eta ez erritmorik aurreko egin bat egiteko, beraz, argi eta garbi garaia aurrean dago. Mugimendu hauek berantiarrak dira. Orain gizon batek nekez harrapatu lezake aurrean inor. Bakelantz, Jan Bakelantz, baina berandu dabil Jan Bakelantz. Minutu eta 8 segundo atzerapena handia bigarren multzo horrentzat eta Arkalen gora lasterketa burua goratu 10 gizonez osatutako taldetxoa. Eta gero hor, lasterketa burua eta pelotoien artean gogoan izan Bob Jungels eta beste Mikel Nieve eta Notxentin eta horiek daudela. Haiek gertuago daude beraz. Eta haie pai ari dira gerturatzen, Arkalen gora, haie pai ari dira gerturatzen lasterketa burura. Beraz, izugarria litzateke Mikel Niebek aurrekoekin bat egingo balu Euskaltelek hartara 3 aukera izango lituzkelako mugitzeko, eta ez dira parte, ez dira parte atzean datuzeta. Atzean ikusten dira. Euskaltelek sekulako aukera izango luke estrategia burutzeko Mikel Niebek ere hauekin bat egingo balu. Alejandro Valverde Movistarko gizon hemen denen aurrean jarrita aldapa gora. Argi eta garbi gogo gehien daraman gizona hor. Egoera honek aurrera egin dezan. Berak badaki, Mikel Nieve sartzen baldin bada ere, berarentzat kalte dela, esprinta saiesteko beste aukera bat izango lukelako Euskaltelek. Hor da Mikel Nieveren hirukotea. Hemen buruan. Hori bai, behin Arkale gaindituta, esprinta saiestu nahi duenak, erasoari zirt eta zarte eragin behar dio. Toni Galopan. Radiosak ere orain bilagunekin. Bira horregatik, Bob Jungels sartu denez, hauek ja ekin diote estrategiri. Estrategia ja abian jarri dira. Eta hori egin behar dute estrategierako aukera dutenek. Bakarkakoek ezin dute. Baina beste behintzat erasoari ekin behar diote, bestela Valverderen hor zorrotzak ikusi beharko lituzkete helmugan. 25 urteko Frantziarra Toni Galopan Arkalen gora lasterketa buruan. Eta mugimendu honetan hartu behar du parte orain Euskaltelek. Eta Mikel Landa horretan erantzuten ari da. Logikoa da, Astarlotzak eta Mikel Niebek esfortzu pixka bat erregulatu behar izana lehen gehiago egin dutelako. Hemen da Morgiarra. Bez? Morgiala Rotxerekin. Ez da kasualitatea, Fermin. Gutxienez 2 aukera duten taldeak ari dira orain protagonista bihurtzen. Aurrean Radiosak 2 ordezkari dituelako, eta gero ondoren Saxo Bank eta Euskaltel hoiek ere 2 ordezkari dituztelako. Txalotzekoak gizon hauen jokabidea. Toni Galopan, 23 urte zazpikoetan Paris Tours irabazi zuen 2008an. Eta ondoren profesionaletan Kofidisekin, Luxemburgo goturrean eta Limusan goturrean beste bat ditu.
Radio Shaken, hau bigarren denboraldia du, ez du garaipenik Radio Shakekin. Frantziako txapelketan hirugarren izan zen, Bixot eta Xabani izan zuten aurretik gizon honek. Osaba zuzendari lanetan izaten du, Alen Galopan, ziklista hoia. Bai, eta zorte oso txarra izan dakoa. Lasakteko zirkuito batean erori, eta belarri barruko ezur bat hautsi egin zaion eta gerora orekarekin eta arazo handiak izan zituen, eta bere profesional bizitza urtebete egin eta orduan amaitu zitzaion, eta gero afizionatu mailan urteren batean ero ibili zen, baina arazo larriak izan zituen bizikleta gainean, eta gainera orain ere oinez ibiltzeko garaian eta batera edo bestera askar tiratzen denean arazoa dituela esaten du gizon honen oso bat. Mendate pankarta harrapatu du Toni Galopanek, goratu 25 urteko frantziarra da Toni Galopan, turra egin du. Ez da, hor taldean datorren bere taldekideak Boy Angelsek. Ja, kronometro martxan dugu. Hor da bikotea, Nikola Roche eta Mikel Landa. Pedal kolpeila dute horiek. Kreuziger eta Valverde. Hor favorito nagusiak elkarren artean zaintzen ari dira. Kreuziger eta Valverde. Horregatik aipatu dut lehen, Astarlozarentzat eta horientzat, garrantzitsuena arkale pasatzea zela. Arkale pasa eta gero hasi behar zutela estrategiek, bestela arkalen gora, errimo bizia jarri ezkero, betealdia izango zuten, eta aurreko eusteko zaitasunak ikusi da. Eta errepide guztia hemen ez, hemen Donostiako bulebarrean, lehor dago. Erne gizon honen pedal kolpearekin Fermin, lehen atzetik dituen Roche eta Mikel Landarena baino askoz ere sendoagoa iruditu zaituta. Amalau helmugarako Donostiako klasiko bukatzeko Radio Shakeko Toni Galopan frantziarra lasterketa buruan. Bere azken garaipena Limusango Turreko etapa du 2011an irabaztakoa Cofidis taldearekin, Cofidisen egin zuen azken urtean hain zuzen, lortu zuen bere azken garaipena. Kreuzigerrek eta Valverdek uste dut Mikel Landa eta Nikola Roche harrapatu dituztela. Hor dira bai. Eta Mikel Nieve sartzear. Hori da, Mikel Nieve sartzear. Hor konturatu behar dute Mikel Nievek eta Mikel Landak, Kreuziger eta Valverdenen artean izugarrizko markaketa izango dela, eta hori baliatu behar dutela eraso egin eta aurrera egiteko. Baina aurrean beste arazo bat dago, Toni Galopen oso indartsu doala. Hor dira, Valverde, Kreuziger, Landa, Roche eta Nieve. Nikola Roche eta Leitzarra, Mikel Nieve. Buruan Toni Galopan. Buruan Radio Shack. Arriskutsu oso, begira tente. Bai. Eta arriskutsu dago, euri hasi berritan oso labainkorra egoten baita zorua. Hemen esan dizugu, hemen ateri dago. Oraingoz hemen ateri dago. Turran ez du horten alako protagonismorik izan gazteak. Eta espero genuen egindako baino gehiago egingo zuela, txirrindularia da eta. Hor zurik handiena Valverdek eta Kreuzigerrek. Eta bien arteko markak eta hori baliatu behar dute Mikel Landak eta Mikel Nievek aurrera egin ahal izateko. Eta Rocheren laguntzare izango lukete segurazki. Baina berriro diot, gizon honen pedal kolpea, lehen Roche eta Mikel Landarena baino askoz ere indartsuagoa izan da. Horregatik harrapatu dituzte Kreuzigerrek eta Valverdek haiek, baina oraindik ezin dute honekin bat egin. Oiartzunen da burua. Oiartzunen tarteko helmuga gainditu du Toni Galopanek. Horen jetxieratxo bat. Eta bera, ze tarte txikien hor zorua dagoeneko askoz ere lehorrago dago aintzat. Arkalen izan dute euriarekin arazotxoa. Hemen akordiona atzean. Valverde, Kreuziger, Mikel Nieve, Mikel Landa eta Nikola Roche. Akordiona, aurreneko eginkizuna, Galopen egin bat egitea delako.
Euskaltelek ere, galopenekin bat egindakoan, taldetxonek bat egindakoan orduan egin dezakeena. Aurretik, Alperrik de Eraso gaztea bestela galopenekin bat egiteko arazoak izango lituzkete eta. Ez erden gero, Valverde bakarrik. Beste biak, ordezkari banarekin. Valverde, sua piztu duena, jaizkibelen gola lasterketa, hankazoa jarri duena, orain bakarrik. Eta bakarrik buruan, Toni Galopan. Eta pedal kolpe onarekin. Zerbaitegatik utzi ditu Arkalen gora atzean beste guztiak. Eta Arkaleko gaina harrapatu dutenen ere gizon honen pedal kolpea bizi eta sendoa zen, askoz ere hilakoa Mikel Landa eta Nikola Roxena. Egun bakarreko probetan ez dualako agerralderik izan Toni Galopanek. Azken 10 kilometroetan sartu da Toni Galopan. Honek oiutxe dauka orain. Erlojuaren kontrako saioa. Atzekoak gertu ditu, ezin du hanka altxa, baina hori bai, indarrak ondo orekatzea garrantzitsua da. Hor da boskotea hor da, Saxoko bi, Euskaltel Euskadiko beste bi eta Movistarreko bat. Bi Mikel, bat Arabarra, Landa, beste Nafarra, Nieve. Saxokoak Kreutziger eta Nikola Roche, Irlandarra bata, Txekiarra bestea eta Movistarrekoa Alejandro Valverde, Espainiarra. Klasikoa irabaztako gizona, 2008ko ekitaldi irabazi zuen Alejandro Valverdek Donostiako bulebarrean. Kolone eta Rebelin menderatu zituen esprinan Alejandro Valverde. Besteak beste. Nik uste du Nikola Roche nahikoa jota dagoela. Hor pedal kolpe motela somatzen zaio, garapen luzekoa bai, baina uste dut indarrez guztu xamar dabilela eta horregatik gainera ies egin diela gizon honek Arkalen gora ere. Pedal kolpe honarekin, kadentzia honarekin segitzen du bien bitartean Galopanek. Mikel Landa urten Madrilgo bueltan bigarren izan da Mikel Landak. Iaz, Euskal Herrian, Miguel Induren sarian bigarren bukatu zuen, esan bezala orain bi urte Burgosko etapa haundia irabazi zuen, Lagunas de Neiland. Hogeita urte ditu gaur egun Mikel Landak eta ondo dela berriz ere aurten Espainiako bueltan izango da Murgiarra. Iaz garai honetarako jota zen Luis Jon Sánchez. Gaur lehenago jodu Toni Galopanek. Eta hemen segitzen du Galopanek. Sendo Fermin, sendo. Horko aldapatxo hori ere begira zutitu eta erritmo aldatuta nola ateratzen ari den gainera. Sendo doa Toni Galopan. Hortan izan zugu posturik honena, Frantziako txapelketako hirugarrena duela. Xabanelekin eta Bitxotekin ibilitzen lasterketa buruan. Xabanelek zuen berarekin ezer jakina izan. Bitxote jo zuenean, gazteari utzi zion Xabanelek. Gazteak ezin zuelako edo nahi izan ez zuelako, kontua da. Bitxotek aldegin egin ziela. Eta ondoren Xabanelek bera utzi zuen, Galopan utzi zuen, gurpiletik kanpora. Gero hemen talde honetzat, eta bereziki Saxo eta Euskaltelentzat arazoa dago. Toni Galopen harrapatuko balute ere, lehen bailen harrapatzea komeni zaie. Hartara, iraso festan segituan hasteko. Zeren helmugatik oso gertu harrapatuko balute, hori Valverderi bidea arraztea izango litzateke, ia sprinteraino eramango luketelako Movistar taldeko gizona. Beraz, gizona harrapatzekotan, lehen bailen harrapatzea komeni zaie harta Mikel Landa, Roche, Kreutziger eta Mikel Nieve erasoan hasi eta baldin badute behintzat Valverde jokoz kanpo uzteko. Zenbat eta beranduago harrapatu gizon hau, orduan eta abantaila gehiago Valverdek esprintean irabazteko.
Frantziarren azken garaipena, Jalabertena da hemen, 2002an irabazitzen bigarren urtez jarraian Logan Jalaberte, geroztik ez da Frantziarrek izan Donostiako bulebarren aurreneko postuan. Aurrean Galopan, hor da taldetxoa, hor da Boskotea. Alde handirik ez dago, alde handirik ez dago. Urrengo aldapatxoa Mirakruzko izango da. Asko jota 12 segundu izango dira. Niebe orain, bostak ari dira pasatzen. Eta bostek daukate pasa beharra aurreko egin bat egiteko. Baina berriro diot, helmugatik zenbat eta gertuago harrapatzen baldin badute Valverderentzat orduan eta abantaila handiagoa. Zergatik, eraso kopuru gutxiago izango direlako amaiera bitartean. Orain harrapatuta izango balute, ja Saxo Bankek eta Euskaltelek beraien erasoaren estrategi jartezakete abian. Baina oraindik ezin dute hori egin, beraz, azkenean egingo balute Valverderentzat orduan eta abantaila handiagoa. Bosteko pankartapean Toni Galopan. 12 segundorekin ikustezagon pankartapean orain, tartea zenbatekoa den, hor da Boskotea. Baina gehiago. Hogeita pare bat, segundo. Seguru dela zango nuke, Fermin. Haren pedal kolpea ikusita, 5 kilometroan ez dut uste, hainbesteko tarterik jango dioten. Ez dut uste. Begira nola doan. Non eta Mirakorrozen erabat errepideri txatxita edo hiltzatuta gelditzen ez den, gizon honek oraindikan pedal kolpea dauka. Gizon hobiaz munduko txapelketan, Erori eta Eskubiko laugarren metakarpian hautsita erretiratu zen, ondo prestatuta gero munduko txapelketa, penatan zen Toni Galopan iaz denboraldi amaieran, iaz turra utzi beharran izan baitzen. Turra iaz amairugarren etapan utzi zuen. Tripetatik gaizki Zebilelako. Esan bezala denboraldi amaieran ondo prestatu zuen eta munduko txapelketan zer da eta Erori eta minatuta erretiratu zen. Aurten turra egin du. Turrean ihesaldi bakarra rapatu du. Gaur Donostiako klasikoan Arkalen gora taldetxoa utzi eta geroztik bakarrik dugu Toni Galopan eta 24 segundorekin Mirakruzkoia aldapatxori nola gainditzen duen. Kroitzigerren erasoa edo erritmo aldaketa hor. Kronometroa aurrera doa, ez dakidana da, non jarri duten kronometroa. Hemen Toni Galopan. Beste 100 metro eta gainean dau. Azken aldapatxoa, azken koska. Eta handikan, ia azken zuzengunera bitartean dena gainbera da eta ez pentsa atzekoak ere, askoz ere azkarrago joango direnek. Mikel Landa. Mikel Landa gaurrera jodo, atzean ari da geratzen Landa. Landa atzean ari da geratzen. Mirakruzen goratu Toni Galopan lasterketa buruan. Arkalen alde egin du Galopanek. Hau gainean da. Toni Galopan gainean da. Eta Iruko pankartan frantziarra. Zan dugu, garaipen gutxi duela. Luxemburgo goturrean etapa bat, Limusan goturrean beste bat. Pentsa, gaurko hau zer den aurrez irabaztakoien aldamenean. Golturreko lasterketa da, Donostiako klasikoa. Kroitzigerrari da jota jo. Baina begira, horko geldialditxori nahikoa, 2 segunduko abantailak itzentzeko Toni Galopenek bere alde. Orain Valverde eta Kroitziger daude hor lanerako moduan. Baina gizon hau azkar doa, Galopen azkar doa. Radio Xaketurrean Bakelantxekin etapa irabazi zuen. Bakelantxen ondoren orain Toni Galopan Donostiako klasikoa irabaztear.
zetik garaipen bat bestean. Seguru da. Eta bi txirrindulari gazterekin. Eta emanaldiaren hasieran esan duzu, badazpada ustekabekoari tarte utzi egin behar zaio. 15 gizon eman, eta nik behintzat ez nuen hau aipatuko, Fermin. Eta nire ustez ustekabekoa da. Gero esaken, bakelantza aipatu dugu, Xabiaga. Bakelantzen aipatzekoa ere. Goratu Mikel Landa atzean geratu dela. Nieve doa hor, Mikel Nieve, Saxoko Kreutzigerrekin eta Roxerekin eta Valverderekin. Ez dakoak kuidadorik. Nafarroak etorbidean ja da. Seguru eta indartxu doa, Toni Galopan. Seguru eta indartxu, pedalkolpe biziarekin. Eraginkorra. Eta garaipen handi baten atarian, emozioz beteta, frantziarra. Gorosek ondartza parean, orantxe Toni Galopan azken kilometroan sartzear. Orain Roche eta Kreutziger erasoan ari dira, baina bigarren postu ziurtatzeko. Hor garaipenak izan honentzat izango da. Hemen du azken kilometroa, azken 1000 metroa. Gozatzekoak izango ditu gainera, azken 1000 metroak Toni Galopanek. Baitek gila da berea duela urtengo Donostiako klasikoa. Aurten onmango turrean izan zuen. Peter Saganek hartu zion aurrea. Albustanen amaitu zen etapan. Dauphinen, Paris-Nizan eta horietan, aurren gamarretan ibilia da, baina garaipenik gabe. Lasarteko zirkuitan laugarren izan zen, Frantziako txapelketan esan dizuegu, podiumean amaitu zuela, Bixotekin eta Chabanelekin, eta gaur Donostian bere azken garaipena Limusango turreko bigarren etapa zuen, 2011an irabaztakoa, geroztik irabazi gabe, gaur Donostiako klasikoan irabazle. Eta nola, erakustaldia aparta eman da, pentsa Arkalen aldegin diela beste guztiei, Arkalen! Hora indartsuena, eta gero ordekan eutsi egin dio buruari. Durdangoa da, Frantziarra esan bezala, 25 urte ditu Toni Galopanek, osaba zuzendari lanetan izaten da, Mario Xaken, Alen Galopan, hemen da Donostiako bulebarrean, Toni Galopan, gozatzeko moduan, hau da, garaipenaz gozatzeko aukera izatea. Toni Galopan entzat, Donostiako klasikoa. Aspaldiko partez, Frantziar bat, irabazle. Orain urna, Jalabert izan zen, Jalabert bi irabazi zituen, 2002an eta aurretik 2001an ere irabazia zen. Roche gabiatu du esprinta hor. Valverdek irabazi behar duke, ondo dela beintza. Valverde Nieve, Kreutziger, Valverde Kreutziger, Nieve eta Nikola Roche. Piniman atzeragon Mikel Landa orantxe. Hor da Mikel Landa. Eta atzean pelotoia. Eta Estarloza. Euskaltel Euskadiko hirugarrena. Chabanel, Jungles, Bakelans. Moreno Moser ere bai. Moreno Moser. Mollema, Jansson. Eta azken eta letxo hortan, Jungles. Eisen, aurren ibili eta gero. Orantxen mugan, Yannick Eisen. BMZ-ko honena. Hemen duzu berriz ere. Toni Galopanen helmugaratzea Donostiako bulebarrean. 33. ekitaldia Frantziarrarentzat. Galopanekin, Valverde eta Kreutziger joko dira podiumera. Etxe eta Igor Anton orain. Simon Gerrans. Diego Machado eta Quintana Fulsanekin. Euskatelek aurrera lasterketa ona egin du. Lasterketa jokatu den buruko taldetxoan 3 ordezkari zituen talde bakarra zen. Eta gero Galopenen erakustaldi aparta izan da. Eta horretzegoen beste aukerarik, baina uste dut Euskaltelek zituen baliabideak gaur beste behin Frantziako turrean bezalaxe oso ondo erabilitu ere. Eta jo dezagun Alfontxo Arraio lankidearen gana, protagonistaren batekin baita, ja da. Alfontxo, aurrera nahi duzunean. Bai, arratsaldeon gurekin dago garko garaile handia, Toni Galopan.
Congratulations, Tony. Thank you. It's the most important victory for you. Yeah, from far. It was unbelievable. I never think one this morning. You know, I finished the 2 really tired. The season was difficult for me. I was a lot of time sick, and today I don't know why I was super good. And at the end, one in the front of this guy on this magnificent, beautiful race. I'm so happy. Esan du ez zula espero hain aurren ibiltzen goizean oso ondo aurkitu dela eta eskerrak eman nahi dio taldekidei lan ona egiteagatik. Aprobetxatu bero momentua eta ezin hobete ez, emaitza oso ona gure taldearentzat. Oso indartsu dagoela erakutsi du, oso sasoi onean iritsi dela ona, oso indartsu dagoela erakutsi du. Bai, gaztea da eta bueno, egia esan ideakin etorri da ez, turraren ondoren, atzo ere jaizkibel ikustera joan zen eta bueno, egia esan ezin hobete ez, isilikan eta azkenean emaitza oso ondia. Bai, pena ez. Baina, bueno, azkenen maila honetan oso zaila irabaztea. Nik uste oso ongi digala ez, 3 taldeki egin den horra aurren eta bueno, egizan gure aukerak jokatu ditu, galopen ezin izan du harrapatu eta bera izokien zabiltzen da ez. Hori da ez, turretik gehiago irudiona ematen ari zarete, baina hori falta da, ez da garaipen hori, ez da beharrezkoaren garaipen hori. Bai, egia esan bai ez, pena da horra aurren ebi eta bueno, ez dela etortzen. Baina, bueno, zein barra ez, saiatzen seitu eta bueno, alde nobekin egiten ibili beharra eta bueno, matatzen denen, ongi eta bestela, seitu behar. Alejandro Valverde, Toni Galopan eta Roman Kreuziger. Hor dituz hirurak. Aurtengo podiumean. Jaun Andreok, momentan utziko dugu gaurkoz. Donostiako klasikoa Galopan podiumeko koskari garaienean, Valverde eta Kreuziger aldamenean. Arratsalde on guztioi. Zen ondo!